Bueno, inauteri emanaldi honi hasiera emateko, inauteri kanta kantatuko dugu. Prest zaudete? Venga ba! Neskak, barkatu orduak, baina aurkezleak planto egin digute, eta zuek egitea pentsatu dugu. Badakigu antzerkikoak esperientzia handia duzuela, eta horregatik gidoia eszenatoki gainean utzi dugu. Beraz, mila esker. Ei neskak, entzun duzu emozua? Bai, baina nik paso. Nik de bai paso, Mino, oain ezin dugu ez esan. Neskak, nahi mozorgo kremaera utzi zaiten, eta ez dakit zein. Biale digute audillo bat esanez, guk iteko mese. Bina bai, zein berdugu? Irakurri eta punto. Non elkartzen gau? Gimnasioan, bade? Bale, nire gimnasiora jungonaz. Bale, gero arte. Leon eta ongietorriak inauteritako festan parte hartzen duzuen guztioi. Hona hemen aurtengo aurkezleak. Hau izango da. Hau da irakurri behar duguna. Hau dere atxekoa da. Eta hau ele atxekoena. Hemen atxekoena dago. Aurten festari hasiera emateko Euskal Herriko hainbat txokoetatik erraldoi buru handiak eta musikariak etorri dira. Sekulako giroarekin datoz. Beraz, azaria festa! Gora ikastola!
Vista
Bueno, gure aukera da. Kastina gainditu behar dugu. Munduko dantza taldeik onena da. Así es que, guazen ondo saiatzea. Guazen berokete egitea, mesedez. Plie. Releve. Plie. Releve. Plie. Releve. Bueno, nahiko beratu zuten. Gaixo, kastin batian gaude eta zuen laguntza berko dugu. Mesedez, ezagutzen dezute kanta hau? La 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 la, txin txin, pon pon. Ba nahi dugu, zuek ezkerrekuk txin txin ikia, eta zuek eskubikuk pon pon. Prest daudete? Mesedez, zuen posizioetara. Barra eskatu, mesedez, Javier, barra eskatu. Posizioeta. La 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 la. La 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 la. Ai, desastre bajazte. Hau izan bertzen el lago de los cisnes, eta ematen du atian putzua. Berriz erasieratik. Zuen posizioeta. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La la la. Azte traketxak, guazten emendik. Ez gaituzte inoiz eunartuko ioten honen semen alaben artian. Mesedez, agurtu eta guazten emendik. Guazten. Hauek zeintzien? Ez dakit, orain elatxekoak izango dira, ezta? Bai, hemendakat esan behar duguna, elatxe bat eta bikoena. Gurekin ditugu itsasoko bizidunak, guztiak eta koloredunak. Kantauri itsasotik eta urrutiagotik datozenak. Beraien bizileku dute itsasoa, eta bertan egiten dute bizi osoa. Baina, nola dago itsasoa? Osasuntsu edo gaixo. Eman dezagun bada lehen pausoa. Aurrera! Itsasoko arrainekin, igerian elkarrekin. Itsasoko arrainekin, igerian elkarrekin. Itsastaldia da benetan azkarra. Beti gora doa gurekin batera. Egurata
Itxasoa,
Itsasoko arrainekin, igerian elkarrekin. Itsasoko arrainekin, igerian elkarrekin. Itsastaldia da benetan azkarra, beti gora doa gurekin batera. Itsasoko arrainekin, igerian elkarrekin. Itsasoko arrainekin. Eta jarraian LH eta laukoa datoz. Mino, hoi bakarrik esan behar aldugu. Bai, hoi bakarrik jartzen du. Ni bintzat ez dakit zertaz ikusten. Ba aurrera. Goizero irrifarra, nekea eta negarra. Alboan, igunan mendea, irudi ordea, zorionak kartzela, bihurtu zorrela, saltatu bidea, badago aldea, irudi erostera. Gaztuetan data, elkarrekin data, airean doa. Nirekin data, izurekin data, kolosala izango da. Guztiek erantzuna, ahoan, baina nire itzala. Alboan, igunan mendea, irudi ordea, zorionak kartzela, bihurtu zorrela, saltatu bidea, badago aldea, irudi erostera. Gaztuetan data, elkarrekin data, airean doa.
Arangurengo irulegi mendiko indusketetan, Burdinaroko herriskako indusketa lanetan hain zuzen ere, eta dituen arabera Amonaren lokantek kontatzen zituzten zorioneko herri baten historioak. Nola zaintzen zuten, nola maite zuten, haien ahotan bizi zen hizkuntza. Irulegiko esku, atxeden hartu ezazu, esku honetan dago zure ondarea. Irulegiko esku, atxeden hartu ezazu, guk zainduko dugu zure altxorra. Bizirik egon bedi, bizirik egon bedi, bizirik egon bedi beste mila belaunaldi. Bizirik egon bedi, bizirik egon bedi, bizirik egon bedi beste mila belaunaldi. Zer erkitazio originalak izan diren oraingo, Aizue, zuek behar altzute sukaldain bat. Eta zerbitzarien bat? Margolari bat agian? Nekazari bat beti ongetorria da. Eta sorosle bat? Bira, zema langile, zuen bizitzak errazteko prest. Aurrera lanbidea!
Hainbeste urte ikasten, eta joan zara inemea lanbilea. Mal, kale egin duzu eta ez dizute kazorik egin, eta sentitzen zean urduri. Otu, osaba izeben aholkua jarraituta joan zara lanbidea. Eta hemen bai, minu, jende asko zegoen. Eta jarri zara berriz ere urduri. Eta zenta amaiketako garaia eta ez dizute kazurik egin. Hau jarri zara urduri, oso urduri. Zein behar zu? Hartu arnaza. Hartu arnaza. Eta begiratu guri. Itzuli dira, udaberriko albiztiak, Oiolako zeru gorriak, erdiban idatzeko ditugun historiak, Gitarak ezka guztiak, alperrik dira resiak, igoak ditugun ontzat, eldorain eskutik dagoazen amets berriak idazten saiatuko gara elkarrekin, eldorain eskutik dagoazen bide berriak argitzen hasiko dira. Se vueltan da, barruan dugu pasio sogarra. Vueltan da, barruan dugu pasio sogarra. Itzuli dira, besagabeko orduak elkarri begira. Itzuli dira, eztari aurratu arte kantatzeko abestiak. Itzuli da, baldintza gabe maitatzeko sardia. Itzuli da, nire begietan somatzen zen diztira. Eldorain eskutik dagoazen amets berriak idazten saiatuko gara elkarrekin. Eldorain eskutik dagoazen bide berriak argitzen hasiko dira. Se vueltan da, barruan dugu pasio sogarra. Vueltan da, barruan dugu pasio sogarra. Zederrazaren dudarenak galduta dantzan, hasten zarenean. Zederrazaren imperfekzio perfektu horiek agerian. Zederrazaren marraztu zenetik kanpo
paperak aurkitu ditugu. Hemen. Pasa. Iraganean atzera egin eta bideo jolasean hasi dira. Hasiko gara, gu ere bai. Bai, bideo jolasak. Bideo jolasen pertsonaia dira. Hasiko dira. Aurrera gabiratze bat. Jolasteko dugu Mario Horreziakoan? Ados, aspaldian ez naiz aritu eta. Ni Mario, nire bai. Bani Luigi. Bai ongi, baina joku berriago batean ibili nahiko nuke. Klarra joren aritzen bagara? Ikara emi gustatzen zait. Bai, divertigarria izango. Nuke FIFAn partida batzuk bota. Bai, nik ere gustuko.
Badakizu zetaz doazen DBH bikoak? Ba ez, hainbeste jenden atzian ez ikusi. Nik bai. Ea, ni duzte jolasa egingo dugu, ondo? Bale. Izango eskuzu ditzak, oso asmatu ertu zetaz duzten. Bai, hortan oso nara. Motorra. Kotxia? Ez. Herramienta kaxa. Tailerra? Ez. Konpondu. Mekanikaria? Bai. Aurrera, mekanikaria! Don't stop it, wanna just bang, bang and dump it. While the club crowd is just watching it work it. Gotta get the cash and it's going all on the ball. Work it. And it's going fast cause I feel like a superstar. Work it. And you may not have it, you might have just broke the law. Work it. Show time to grab it to make this whole thing yours. Work it out. Hey, said our hustle's work is never through. We're making it cause we making moves. The only thing we know how to do. Said it's the only thing we know how to do. Work hard, play hard, work hard, play hard. We work hard, play hard, keep partying like it's your job. Work hard, play hard, work hard, play hard. We work hard, play hard, keep partying like it's your job. Ikusi arte
Brum, brum! Ram, ram, ram! Zer eska, jolasean? Ez, DBH iruko ikusten gauden. Baina, DBH irukoako bezala dituzteta. Ez, oiek zea dia. Fernando Alonso eta oia? Bai, da, Hamilton eta oiek. Oiek zein dia? Formula bateko pilotuak? Aurrera DBH iruko Formula bateko pilotuak. Bueltan familia bat, asko ziren baina zut miratzen bat. Hora begira errezuan, dantzan zuaren inguruan. Nire lehenengoen nola bai, aurkinik altzatzeko seinalearen zan. Irate guztiko badaki, ulertu juko aia honi. Michelle fight for that white gold. This one for them hood girls, them good girls, straight masterpiece. Stylin', wildin', living it up in the city. Got Chuck's on with Saint Laurent. Gotta kiss myself, I'm so pretty. I'm too hot. For the police and the fireman, I'm too hot. Make a dragon roll and retire, man, I'm too hot. Say my name, you know.
Hemen atxatxekoa do. Oin dugu. DBH bat. Oire bain dugu. Hemen da DBH laukoa. Oain, gure ikasle zaharrenak datoz. 1920ko Inglaterran oinarritutako Peaky Blinders telesaiakin. Horretarako elegante jantzi dira. Traje eta soinekorik ederrenak ekarri dituzte eta bi gangster talderen arteko lehia ikusiko duzue. Disfruta ezazu haiekin, azken urtea dute eta bide batez ikastoetako une gozoenetako bati keinu egingo diote. Aupa DBH lau! You got color in your cheeks. You ever get that feel that you got? Los Peaky Blinders. Chanzo, where you at? Hey, how you doing, Don? I'm home. Actually, I'm on my way to pick you up. Okay, great. I'm waiting for you. See you then. Bye. Welcome to the mix. Zer polita zaren zu, dirdinka zeruan, helikopteroa dirudizu. Más gusta
Azaron pasa egin ditugu azken 13 urteak, jolas garaiak oso motzata, konpematika luzeak, ibilpare gabea, penkozago betea, kompetentzien kalteak, poza tristura ematen digu, eskola atzin uzteak, poza tristura ematen digu, eskola atzin uzteak. Irurekin hasi ginen da, orain 16 gera, pasa ditugu 13 urte, irakasleekin batera, batzutan aprobatu, besteak ezatu, horrela gora eta bera, 13 urtez bizitu dugu, baina orain bukatzen da, 13 urtez bizitu dugu, baina orain bukatzen da. Atxatxe baten hasi ginen ta, egin dugu etik gora, iritsi gara DBH Laura, bukaeraren albora, ikastola amaitu, bizitzari jarraitu, asko heldu dago gora, naiz eta hau bukatu zaigun, besteren bat hasiko da, naiz eta hau bukatu zaigun, besteren bat hasiko da. Inauteriak izan arren, beti ez da izaten horrela. Klaseko egun normal bat izan, hoi baita nahiko ospela. Matematikalen orduan eta kostatzen da hasten, guk ere ez dakigu klasean
zer ari garen ematen. Hizkuntza txiki eta diglosi, zer arlotan ematen da. Gaztelaniaz egiten dugu, horrelakoen zerrenda. Ondorengoa dugu euskara, ta hasten da 10etan. Burua dugu jolas garaian, ta eskuak ariketetan. Ahozko literatura dugu, euskaran eman beharra. Bertsolaritzak kendu digute, ankerkeria zatarra. Gero dator jolas garaia eta torri saltoz kalera. Bakoitzak bere sandwicharen zaie... Dios, put! Gero dator jolas garaia eta korritaz saltoz kalera. Bakoitza bere sandwicharen zain, ordu erdi pasatzera. Fisika edo latina egin, fisikan indarrak alde. Klaseak behintzat utzi gaitu, bat ere indarrik gabe. Ingelesa iristen da gero, eta kostatzen da hasten. Behintzat ez dugu hizkuntza txikien, balioa hemen ikasten. Gizarten lehen mundu gerrata, gerra zibilan artean, gero azterketan izaten dugu, nahiko gerra barrenean. Ordu biak iritsi ondoren, bagoaz denak etxera, orduan egiten du guztian, aurpegik erako bera. Mila esker inauteri festara etorri zarete guztiak, eta orain, dantzara denak. Eta guk ospatzeko, morenito batzu jamerko txugu ez? Bai, bai. Nire ustez nahiko ongi atera zaigu. Historiako aurkezpen hobena izan da. Ni pixka leatu naz, baina hain handin dugu ez dela zer nabaitu. Seguro horren urtean berriz deitzen digutela. Bueno, bino, nire kremaiera puskatu azola ez dara baitu, ez? Singing